Desagertuta dauden bi gazteen kasuen jarraipen pertsonala egingo duela agindu du Barne ministroak eta neurri zehatzak iragarri ditu. Bidaliko duela Madriletik polizia talde bat parte hartzera han Belgikan investigazioan hitz egingo duelango poliziarekin eta bueno, hemendik aurrera hasten dela beste bide bat. Belgikako polizia gogor ari dela lanean, baina Espainiakoa lagungarri izan daitekeela uste du Jorge Fernández Díazek. Un equipo de policía que va a hablar además, se va a ver con los padres de Odei para que Anberesera joan aurretik Odeiren gurasoekin bilduko dira poliziak, aurrerantzean komunikazio zuzena izan nahi baitute beraiekin. Para que así después la comunicación sea a su vez lo más fluida posible. Martxoan Kolombia iparraldean desagertu zen Borja Lázaroren ama eta nahi ere entzun ditu Barne ministroak. Así que echamos en falta un poco el trato o el comentarnos cómo están las cosas. Kasu honetan, senitartekoak jasotzen ari diren informazioa oso urria dela eta segurtasunerako estatu idazkaritzako goi kargu bat Kolombiara joango da informazio bideak irekitzeko asmoz.